Hasiko gara kontaktuak kudeatzen Outlooken. Horretarako, abiatzen bagara Outlookera eta sakatzen badugu bi panpin hauetan, joango gara gure kontaktuetara. Ezkerreko menuan badaukagu zutabe bat, eta hemen badaukagu bi multzo importanteak. Zure kontaktuak, orain ez daukat kontakturik kontu honetan, eta zure kontaktuen zerrendak. Noski hemen badaukat bat eginda, ikasleak, bale? Ikusiko dugu gero. Hasiko gara kontaktuak gehitzen. Orduan, sakatuko dugu zure kontaktuetan, eta egingo dugu kontaktu berria. Jarriko dugu izena, nik adibidez jarriko diot ikasle 0 bat, eta abizenak. Gehitu aldituguen ohar batzuk, eta gehitu gehiago sakatzen badugu, helbide elektronikoa gehituko diogu, eta jarriko diogu. Ikasle 0 bat, @webgune04lau.net. Bale. Sortu, eta badaukat ja nire kontaktuetan, gehituta ikasle 0 bat, abizena. Venga, jarriko dugu beste bat, beste kontaktu bat jarriko dugu, izango da ikasle 0B, abizena BBB, eta berdin, gehitu gehiago, helbide elektronikoa, ikasle 0B, @webgune04lau.net. Sortu, eta badaukat ja hemen, zure kontaktuetan, baditut bi ikasle horiek gehituta. Baldin manoa zure kontaktuen zerrendetara, badaukat zerrenda bat eginda ikasleak, baina orain egingo dut beste bat. Eta egiteko kontaktu zerrenda berri bat, joango gara kontaktu berria, baina sakatuko dugu iruki txiki edo gezi txiki horretan. Eta hemen egingo dugu kontaktuen zerrenda berria. Jarriko diot izena, adibidez ikasle bi jarriko diot orain, eta gehituko diot helbide bat. Derrigor, gehitu behar da sortzen dugunean, kontaktu bat. Bestela, esango digu, gutxienez bat, gehitu behar dela. Venga, jarriko dugu sortu dudan bat, adibidez ikasle 0 bat, @webgune04lau.net. Hora gertzen zaila nire kontaktuetan dagoelako, eta egingo dut sortu. Badaukat orduan nire kontaktuen zerrendetan, ikasle bi zerrenda eta ikasleak zerrenda. Orain nahi badut nire kontaktuak gehitzea zerrendetan, egingo dudana izango da zure kontaktuetara joan, pikatu nahi ditudan ikasleengan, eta gehitu zerrendan sakatu. Baditut bi zerrenda, adibidez gehituko dut hau, ikasle bi zerrendan. Gehitu zerrenda honetan. Joaten bagara zerrendetara, ikusi aldugu ja ikasle bi zerrendan, badaukagula ikasle 0 bat jarrita. Egingo dugu berdin, baina orain gehituko ditugu bi hauek adibidez, biak hartuko ditugu, zure kontaktuetan jarrita biak aukeratu, eta gehitu zerrendan. Orain jarriko ditugu ikasleak zerrendan. Gehitu zerrenda honetan, eta baldin bagoa zerrendetara, ikusi aldugu ikasle bi zerrendan ikasle bat daukagula, eta ikasleak zerrendan, bi ikasle ditugula. Ikasle 0 bat eta ikasle 0B. Horrela joan gara egiten kontaktuen zerrendak, eta importanteena da, momentu batean, zerrenda batean kokatzen bagara, adibidez honetan, bi ikasle dituela, eta sakatzen badugu bidalitako mezuak, hemen idatziko dugu mezu bat, eta bi ikaslei ailegatuko zaie. Zerrenda horretan dauden guztiei ailegatuko zaie mezu hori. Orduan, erabilgarria justu zerrendak edo taldeak egiteko, eta hemendik kudeatzeko mezua.